Ondoan bertan eta Armaen Parantzaren 6. zenbakian San Nikolas kantina aurkituko duzu. Esklusibo eta berritua dagoen establezimendua da, 20 lagunentzako jantokiarekin eta kanpoko terraza beste 40rentzat. Kantinak itsasora eta Carlos Bosgarren gaztelura dituen bistan miragarriak eta aparteko giro musika ez ezik, sukaldaritza berritzailea ere eskainiko dizu. Pintxo bereziak eta deluxe urte sasoikoak, pizzak, lasainak eta artisau krepeak, etxeko anoak eta baita eramateko janaria ere eta bukatzeko azken burukoak eta luxuzko kafeak. Horrezaz gain, kantinak ere eztei oturuntzarako zein edozein ospakizunarentzako erreserba zerbitzua jartzen du zure esku. Oso aukera ona establezimenduaren erdialdeko kokapena kontuan hartzen bada. Urte osoa dago irekita eta doako wifi zerbitzua ere eskaintzen du.